Musika zuzenien, guk telebistan bebai, musika zuzenien gaur Revolta Permanente taldeko bikide etorri zaizkigu, zederra izango dan, musikara sartzen zeranin bebai, abirretik izen moduen da bebai, musika karrapatzen zaitxuen, ja, ez dugulako urtetzen, ikerreta gile, ze placer, zuek ikustia, musika entzuteko unea, Arratsaldeon. Ze hostia eta zenbat hipokrita, baltzen ekiten danok garela hemen, gezurtita hipokrita, orbita, intelektual privilegiatu batian zaude, eta zer ziur zaude. Bale bargel, baigon geldi, kon orgullo ni ardi baltza, eta zu ez dardi erdi, beti ez naz berdin, segi. Guztion moralak eraiki eta zuzentzen zerbait dau argizuta zure kali. Mucho que enseñar, pero poco que ofrecer. Onak eta txarrak nortzuk diren badakite, tala ez bada bururatuko zaie. Etikaren gerlari moralaren. Mucho que enseñar, pero poco que ofrecer. Onak eta txarrak nortzuk diren badakite, tala ez bada bururatuko zaie. Etikaren gerlari moralaren. Salbatzaien zaude rukiz beteriko naute, alde mendik aldegin nahi dut, moralaren zuzentasuna zuen eskutan dago. Salbatzaien zaude rukiz beteriko naute, alde mendik aldegin nahi dut, moralaren zuzentasuna zuen eskutan dago. Salbatzaien zaude, salbatzaien zaude, salbatzaien zaude, errukiz beterik, errukiz beterik, errukiz beterik, bai errukiz beterik, errukiz beterik, salbatzaien zaude, errukiz beterik onaute, alde mendik aldegin nahi dut, moralaren zuzentasuna zuen eskutan dago. Salbatzaien zaude, errukiz beteriko naute, alde mendik aldegin nahi dut, moralaren zuzentasuna zuen eskutan dago. Zuen eskutan dago. Zuen eskutan dago. Zuen eskutan dago. Haupa, Gile Peña eta Iker Mila eta Iker Badatorre elkarrezketa egingo dugulako Revolta Permanente disko barria kaleratuta, ibilbideko laugarrena. Lau disko asko da, Iker, Arratsaldeon. Arratsaldeon, Iaski. Lau disko asko da, Bueno, bada zerbait. Ateratzen dituzue, egiten duzue lan. Bai, egia zan, ikutxo, bai, hori izan beharko. Logotomiak lan barria. Bai. Eta apurtxu bat sortzeko eran azken aldian bazaudete apurtxu bat kontzeptual jarrita, ez da? Bai, egia da aurreko diskarekin bai, ultravioleta diskarekin, sartu ginela apur bat hori ez, mundu kontzeptual horietan, eta kontzeptu bat hartu diska horren inguruan aritzeko. Orduan bai, laugarren diskarekin gauza bera egin dugu, eta Amerikan egiten ziren praktika medika horien arira egin dugu gure kontzeptua edo gure diskaren kontzeptua. Osta hon eskaria egiten dugu guk. Zioz der moldatuko zuie akustikora? Entzengo dugulako disko, Venga, ze gozo egon garen, ez da, moralaren salbatzaileak entzuten, diskuen, venga, indarra, indartxo dator, Revolta Permanent, logotomiak lanien, Iker. Bai, eta, joer, esan behar dut, askotan oso zaila dela, Revolta bezalako talde bat, akustiko moldatzea. Egia da, beti izan dugu gure punturik indartsuena zuzenekoak direla. Azkenean, bost kide gara eszenatoki gainean, izerditan, oiukatzen eta oso makarrak gara. Emoten dugu beti haser gaudela. Baina azkenean hori da nire ustez Revoltaren funtsa eta gure punturik indartsuena. Beraz, bai, akustikoak alde batera utzita, nahiago eszenatokian egiten duguna. Bi abeslari, gainera, moldatzeko bezala haue, bi abeslari zarete taldien, orain bakarrarekin hor. Bitu, esango nuke, makarrak baino punkiagoak zaretela. Bai, eta... Makarra da igual berdin zaiona. Ez zait iruditzen zuei berdin zaizuenik, apurtxu funky bai, dauena kontra egin,
baina alternatibaren batekin, ez da? Iasi Barakaldokoak gara, Iabesgariok eta Barakaldon punka egon da beti, ordune bai, ez dugu inoiz punk musika egin, baina egia da kutsu hori daukagula odolean edo ez dakit zainetan. Letretan? Bai, letretan be bai, bueno, egia da hip-hopetik atorrela, ordune hip-hopean beti edo, ia beti letrak izaten dira, edo izan hori dira, hori iraultzaileak edo hori, aserrez josiak, bai. Letren garrantzia esango dugu, talde batzutan, eta hasi zineten nien be bai, letrekin eta, estilo horrekin apurtxu bet gauza kontatzen, iruditzen zait aurrerekin alabe, mantendu behar duzu hori, ez da? Musikak sekulako presentzia daukan arren, gile ezagutu dugu, bateria sartuta, indartxu, oso pisutxu dator, oso... Bai, holan da. Oso gruntz dator hau dana, oso garaje. Bai, hori da gure asmoa. Komentatu duzu, letren kontua, egia da, adibidez, aurreko diskarekin, eta honetan, agian itzuli gara apur bat hasierako kontuetara, baina egia da, letrak orain agian pertsonalagoak direla, eta konturatu gara askotan, edo behintzat nire ustez, letrak pertsonalki jorratzen dituzunean eta ez, esango dugu, kolektiboki edo kolektibo baten izenean hitz egiten duzunean, ez dira normalean hainbeste iristen jendearengan. Orduan, hartu genuen autua hori apur bat pertsonalago egitea diska eta bere fruituak eman ditu, beraz, posik gaude. Ez da erreza bez, apurtxuet bideari buruz berbetan, letrak, hasierako diskoa nahiko izentzu, lortu zenuten gainera lehengo diskoarekin bebai, eta aurrera gazabiltzate lanien eta laugarren disko eskaintzen bebai. Oso gazte, oso gazte, hasi zineten, eta hor badau adin bat, gauzak asko aldatzen diena. Asko, bai, eta hori... Gero badau beste adin bat, mantentzen diena luzaruen bebai gauzak. Zelan due, zelan lortzen duzue taldiek, irautie, bidean, suposatzen dut, danok aldatzen eta aldaketa dau, danok aldatzeko prest egon behar zaretela, zelan kudeatzen dau dana? Bueno, izan ere, diska honen jaiotzarekin batera, izan dugu taldean aldaketa batzuk bebai, taldekiden artean. Mikel Bezarra gitarjoleak taldea utzi zuen, eta oindala hilabete pare bat sartu da gure gitarjole berria, dala Adan Ruiz, La Moda taldeko gitarjole hoia, eta oso pozik gaude. Zuk esan duzun bezala, talde batek jasaten ditu aldaketa asko, traba asko ditu bidean, eta gainditu behar dira. Eta gainditzen ez badituzu, batzuk bidean gelditzen dira, eta horrelako gauzak gertatzen dira egunero taldetan. Orduan, egia da alde batetik pena moten duela, baina berriztu gara eta oso gogotsu gaude zuzeneko berria oholtzetara eramateko. Gero barriro begia, seme-alabekin izango zui arazo bardine. Bueno, hori aitorrek daki, aitorrek badaki. Hori ondino luzeako zui, segurazki, baina hor badauz bebai taldietan sortzen denin oso gazte, gero mantendu beharra, eta gero ja familiak eta egiten dieni mantendu beharra, eta bizitza, ez da? Bizitza eta sortzen lana batera doa zelako. Baina urrun gelditzen zaitu hori, momentuz. Ondo, 11 kanta diskoan, eta portxu bete esan dugu, metafora bat izango da lobotomiena, noski. Lobotomiak kontzeptu moduan hartuta azal hori, ez da? Bai, egia da, azala dala, esan digute askok, gainera dentera pur bat emoten duela. Esan behar dut, etzala gure lehenengo aukera, azal hau, etzan izan gure lehenengo aukera, baina bigarren aukera moduan bidali ziguten eta esan genuen, Daniel Hernándezek egin du diseinua eta esan genuen, eske oso deigarria da. Orduan, bai, eta nire ustez... Ondo dago. Ondo dago, nire ustez bai, ondo dago. Adibidez, Durangoko azokan, jende asko gelditzen zan bakarrik estandaren aurrian portada begiratzen. Gero zuten erosten dizkaskok, baina portada begiratzen zuten, bai. Eta lobotomiak hori? Bai, lobotomiak, esan dudan bezala, Amerikako estatu batuetan egiten zen praktika mediko bat zen, eta egia da gaur egun guk dakigunez ez dela egiten, baina, eman genion gaurkotasun apur bat, eta metafora moduan noski, analizatu genuen gaur egungo gizartean gure ustez dauden lobotomia berezi batzuk, adibidez, sare sozialekin erlazionatuta, mugikorrekin, telebistarekin, aldizkariekin, batez ere informazioarekin, jasotzen dugun informazioarekin. Eta guk bebai sortzen dugun informazio horrekin, nola kudeatzen den informazio hori, orduan, nire ustez abesti guztiak badute zerbait lobotomia
hoien zerbait daukate. Gazteak zarete, ezin egon hoiek biltzen dira diskuen bebai, diskuen nahiko soziale bebai, ez da nitik edo intimotik, apurtxu soziala da, eta apurtxu gertatzen ari dana, eta esaten gabiltzena, ez da? Lobotomia horiek gure izaera, geure gainetik kentzeko, eta gaur egungo gizartien, horren beste informazio ustez daukaguna, desinformazio hori, ezin egon horiek bada zuen helburua gauzak esatie kantuetan. Noski, bai, musikari ororen helburua izan beharko luke zerbait esateak bere kantetan, ordun bai, eta adibidez, dauz kanta berezi batzuk diskan, adibidez Garrasi abestian Maria Redondo konposatu zuen, Maria Redondo abesten du abestian, eta adibidez, gaurkotasun nahikotzo duen gai bat da, emakumen egoera eta nahi izan genuen protagonismo hori kendu eta nolabait Mariari emon zeu konposatu abestia, zeuk eginen moldaketa guztiak eta gure espazio txikia honetan emango dizugu beste espazio txiki bat kanta egiteko, adibidez gero bebai daue Pileteren Hilda Jainko abesti mitikoaren bertsio bat. Bertsio gainera nahiko berezia, ze Pielete izan da beti talde kaineroa, eta guk egin dugun moldaketa ez da bat ere kaineroa. Zupakizu zuzenien joan naizela, ni oso Hilda Jainkoarekin izerdi asko botatakoak gara gu, ni beti dinot... da, azkenean. Bai, 80ko musika karrapatu gintuen gu gazte eta hor bizi izan gara eta horrekin gozatzen dugu. Ze bertxio ezberdina, ze moldaketa egin duzuen? Bai, esango dizut, agian 8-9 moldaketa ezberdin egin genituela abestiarekin. Eta Aitorrek nahi zuena zan, zerbait, ez dakit, gustora gelditu nahi zan, baina egia da, etzala gustora gelditzen. Eta honekin, zerbait, beste gauza bat egin behar dugu. Frogatu eta azkenean esan genuen, letra bestu ordez sartuko dugu sampler bat, edo horrelako zerbait egingo dugu horrelako moldaketa bitxi bat, eta hori genuen. Kontatu alda, moldaketa zelako edan? Bai, noski kontatu, bai. Hortxe, daukagu, fondue, eta momentu baten, ustez pelikularen bateko satirik bat? Bai, esango dizut, hartu genuen Alien Covenant pelikulako, pelikularen hasierako estena batean agertzen den elkarrizketa bateko sampler bat, hitz egiten dute Michael Fassbender eta bere sortzailea dana, orduan oso aproposa ikusi genuen Jainkoaren eta gizakiaren arteko elkarrizketa horren inguruan, bai. Eta azkenean ondo sartu zen eta Aitor gustora gelditu zen, beraz. Zer esaten da, gizakiok zer nahi dugu? Bizi iraun aldana, ezta? Bakoitzak, alduena edo nahi duena, bai. Diskoak badauka horretatik bai, Bai, asko. Eta ez dakit, hitz egiteagatik adibidez Mundo Roto abestian bai, hitz egiten dugu hori, nahi dugunari buruz, lortzen dugunari buruz eta gero lortu ostean, hori ez, hau zan nahi genuena, ez apur bat zalantza hori, eta bai, hitz egiten dugu gauza guzti horien inguruan. Zelan sortzen da, momentu baten Pielete aipatu du, Aitorra aipatu idazu, Aitorra bio, talde horretan ibilitakoa, eta portxu bete, bardura berak izan du, ezta? Eskelet horrena, gero esan dugu letrak zeuek sortuta, zelan sortzen du Revolta Permanente taldeak? Beitu, kontatuko dizut, Revolta Permanente taldean mugitzen gara instrumentalekin, basekin. Normalan egiten duguna lehenik eta bindia, sekuentzia elektronikoak. Eta lano hori Aitorrek egiten du. Aitorrek ekartzen ditu sekuentzia desente eta lantzen ditugu lokalean, ahotsak ateratzen, oin gile sartu dela, bateria bebai saiatzen gara, hemen sartu bateria, hemen beste zerbait egin, ez egin gauza bera, Adanek gitarrak zazten ditu eta azkenean izaten da lantalde bat lokalean, suposatzen dut talde guztiak bezala. Baina egia da berezitasun hori daukagula, sekuentziak beti aurretik egiten ditugula. Eta gero, sekuentzia horien gainean lantzen ditugu beste elementu guztiak. Zuzenekoetan zelan moldatzen da diskoa, talde batzuk argi dutelako, diskorako batzen dira danak, ez dakizema geruza egin eta ez dakizema gauza egin, eta gero zuzenekoetan moldatu aldan moduen, edo taldi ezberdintzen da, alderantziz bebai. Saiatzen zarete diskoa egiten duzuenien zuzenekoetan pentsatzen diskoa alik eta fidelen zuzenekoetan eramaten zelan funtzionatzen zuezuek? Bai, normalean saiatzen gara diskan bezala jotzen zuzenekoetan. Eta, badugu abantaila bat, azkenean sekuentziak eramaten ditugula, orduan
bost gara taldean, baina kontzertuetan jotzen edo guk entzuten duguna ez dira bost taldekide. Askoz be elementu gehiago daude, ordune bai batzuk entzen dira askotan, beste batzuk gehitu, Aitorre jotzen ditu asko zuzenean bebai, orduan bai, moldatzen ditu... Ikusten gabiltz, apurtxu bet, bi abeslariak atzien, base hori, oinarri hori jartzen duena. Hori da traste guztiak, eramaten dituen traste guztiak, ze eramaten ditu traste pillo. Baditu gainera traste oso arraroak, adibidez, bat esategatik, eramaten du askotan traste bat dela argiarekin doala, eta dauka zentsore bat, eta depende ze argi emoten diozun zentsoreari, soinu ezberdin bat egiten du. Ditu traste pillo, bai. Zuzeneko energia hori, zergaitik? Zarete zuzeneko talde bat? Zergaitik etiketatu zegoen guru horrela? Egia esan, hau nolabait eraikitzen junda. Lehenengo kontzertuetan ez denun dana emoten olan, hori esan behar da, ez denula olan dana emoten, rapetik etortzen ginen, eta rapa normalean nahiko geldoa izaten zen hasi ginenean. Orduan, musika gogortzen junzan, pizkanaka, eta gube bai, eta egia da, sortzen dugun sinbiosia eszenatokian dala brutala, ze Aitorrek 50 piku urte ditu. Guk 20 piku. Orduan, bera emoten du, egia da, emoten du gure adineko tipo bat dala, eta eszenatokian gozatzen du pillo, gube bai berarekin. Eta azkenan sinbiosi horrek hori ekartzen du, eta energia hori, gozatzeko gogo horiek bebai, eta publikoarekiko konexioa bebai sortzen da. Zer da dina, Iker? Zezango ditu. Ezin da neurtu, zer da hori. Azkanien gogo horrek batzen gaitu, danok, zeuek ikusten daudenak, bestaldien, eta zeuek, ez da? Energia hori, gogo hori azkenien musikak eta zuzenekuek hori daukalako. Zelan deskribatu hau dana, melodikoa eta zikina da. Zeuen berbak. Nik apuntatu entzuten egon nahien esan dut, musika pisutsua. Ordina. Gogorra da, melodikoa da, gutxitan, niri gustatuko litzaitake apur bat melodia gehiago sartzea, baina hori da lokalean daukagun borroka bat, baina, oihu asko sartzen ditugu, rap asko, eta rapean bebai, melodia horiek baztertzen ditugu. Gero bebai, estribilloetan gustatzen zaigu melodia txiki batzuk sartzea, azkenean... Behar da bebai, Noski, jendeak entzuten duenean zerbait melodia bat sartzen baduzu errazagoa izaten da. Gainera, post berritxarrak eta gero, danoko itu gara horretara. Post berritxarrak saia dago. Post berritxarrak eta gero, melodia porba sartu behar da, estribilloen bai edo bai. Baina, saiatzen gara, eta pizkanaka, hirugarren diskan sartu genuen zerbait, oraingo honetan apur bat gehiago, ikusiko dugu hurrengo disketan zer etortzen den. Gehiago sartu aldabe, bai, Bai, noski, Ez da, indartxu da, atorrelako diskue, eta uzten du apur bez, baina esan dakue, aldaera horiek egiten, hau eskatzen zizuen gorputzak, argi dago, hau egitea. Egia da aurreko diska izan zela apur bat esperimentalagoa eta elektronikoagoa alde batzuetan, baina egia da diska honekin sartu ginenean lokalean lehenengo aldiz esan genuen, baitu gogoak egiteko zerbait kaineroa, eta oraindik ez dugu egin revoltarekin, hori ez, esperpentizatu gure musika. Orduan esan genuen, hartuko dugu revolta dana eta eramango dugu bere mugetara, eta zerbait superkaineroa egin. Orduan, hurrengo diskan ez dakit zer etorriko dan, agian formatu akustikora pasatzen gara, edo ez dakit. Bai, zera, bai. Dauzkalo. Urrengo diskoa, gauze derra dabe bai, disko bat aurkezten egon, eta talde moduen, eta gainera boskote bat zarete, gero eta gehiago izan noski, taldean zailago edalako, bazkenien danok bat egitea, eta danon agendak bateratzi, ez da? Baina ez da derra, elkarrezketa baten esati, eta urrengo diskoan ikusiko dugu, urrengoan ikusiko dugu. Etorkizuna daukonek, hau egin nahi zuie. Zeintzuti etorkizuneko planak, Iker? Baitu, bain... Epe laburra? Epe laburrean... Eta epe luzie? Biran gaude, izan ere oindala, bi aste barru gutxi gora bera, egongo gara Arrasaten, Madrilen, egongo gara bebai Bilbon, Antzokian, Apirilean, baitugu kontzertu batzuk, gure saretan, ikusi aldia, eta gerora, aukera asko daude, eta lokalean gauza asko hitz egiten dira, ez dakit zerbait etorriko dan berri, udaren ostean, zut gehiagi esango, baina,
lanean gaude, gauzak egiten, orduan iritsiko dira gauzak, bai. Sortze lana etengabea ulertu behar dugu. Aitorrekin etengabea da, bai. Naiz eta, hori, atxedena behar, Aitorrekin ezinezkoa da askotan. Aitor egunero eta egunero ibiltzen da musika egiten. Lokalean sartzen da, bere ordenagailuarekin, teklatuekin eta musika egiten. Eta Aitor nun dago lokalean musika egiten. Bazkal orduan, Aitor ez dago bazkaltzen, non dago lokalean musika egiten. Eta nik ez. Bueno, ondo, horrek dakar laugarren diskoa, dagoeneko Revolta Permanente taldari dagokionez, lobotomiak hau, esaten zalako, eta lehenengo disko eta kaleratu zen duten nien, eta apurtxuet, rapa eta gauza kontatzen, da Barakaldoko talde apurtxuet titulo moduen, euskeraz egiten eta bar. Bueno, hori ja... Kendu zu ieganetik. Bai, hori ja iraganeko kontu bat izan zen, eta egia da gaur egun, adibidez, izan ginen, ez lehenengoak noski, baina, bueno, gure garaian... Gure garaian? Bai, hasi ginenan rapa egiten... Garaia konpartitzen du, gure garaia hau da, Danona, Bai, egia da. Hasi ginenan rapa egiten, ez zeuden talde asko rapa egiten euskaraz. Orduan, egia da, ez garela intzindariak, baina, bueno, hasiera horietan egon ginen. Baina gaur egun tontakeri bat da, esatea, iraultzaia dela euskaraz rapa egitea, ze ez da iraultzaia. Dauz talde pilo bat, eta ez bakarrik rapa egiten, baizik eta estilo urbanoetan, estilo askotan dauz talde asko, rapa egiten, eta hori, beraien musika lantzen. Ez da iraultzaia esatea Barakaldoko gazte batzuk euskaraz egiten direla, gaur egun dinot, Agian gazteagoak ginenean, bai, baina gaur egunez euskara mugitzen da Barakaldon, geroz eta gehiago eta postekoa da. Orduan, bai, titulo hori edo azpititulo hori kendu dugu erditik, bai. Eta, zegoen hizkuntzan, eta tresna hori erabilita egiten duzu zuen sortze lana, eta esan dugu, lobotomiak hau kontuz izan behar dugu? Zer? Danok, gertatzen ari denarekin, hausnarketa egin beharko dugu, gertatzen ari diren kontuekin? Musika horretarako baliogarra izan daiteke? Noski, bai eta bai. Hala izan behar da, eta hausnartu behar da egunero, gauza guztien inguruan, beraz, bai eta bai. Ederto, lobotomiarik ez du egingo guk, eskerrik asko Iker Bila, eskerrik asko Gile Behan dau, eskerrik asko.